Jane Jauregia edo Casa la Justizia bertan bizi izan zen azken familiari erreferentzia eginez, Ugao Miravallesko plazan dago kokatuta. Estilo neoklasikoko 19. mendeko eraikina da, eta 1989tik udalerriko kulturetxea bilakatu da. Bere baitan, herriko historia ezagutzeko zentroa dugu. Eraikin honek museoarekin batera, hiribilduan zehar hiribide bat egiteko aukera ederra eskaintzen digu. 1375 urtean sortu zenetik gaur egun arte, errege bidearen ibilbideari jarraituz. Denboraren joan hori, museoaren zoruan bertan antzeman dezakegu. Lehenik, bidezidor bat dugu hasierako bide natural bat bezala alegia. Gero, galtzadarriztatu bat, Erdi Aroko kronologiako obra zibilen antzera, eta azkenik, tarte asfaltatu batekin amaitzen dugu, gaur egungo A78 errepideari erreferentzia eginez. Argi dago, zentro aitzindaria dela eskualdean, hiribildu baten jaiotzaren arrazoiak eta bilakaera historikoa azaltzeko aukera paregabea eskaintzen duena. Museoan ere udalerriko garai ezberdinetako objektu eta idazkari originalak ditugu, bilakaera historiko horretan gehiago sakontzen laguntzen dutenak. Bertan, Espainiako Gerra Zibileko jaurtigaiak edo Udiarragako kofradiako azken galdara aurki daitezke besteak beste, azken hau 1858 urtean egindakoa. Erabilera horretaz gain, Jane Jauregia kontzertu, erakusketa edo hitzaldietarako gune ere bihurtu da, Ugao Miravalles herriari kultur eskaintza zabala eskainiz.